eman ditu, aurtengo kontxako bandera eman biharrekoak, eta ez da esuzterik izan lehenbiziko igandetik bigarrengoa. Izan ere, lehenbiziko igandean nagusi ziren bi taldeak, Orio eta Hondarribi, izan dira banderaren irabazleak. Atzoko estropadak biak, bai emakumezkoenak eta bai gizonezkoenak, antzekoak izan ziren, beren bilakaera. Emakumezkoetan, Donostiarrak 2,22 segundoko atzerapena zuenez, topera egin zion, alik eta lasterren alde hori berreskuratu eta Orioren aurretik jartzeko. Saiatu zen, aurkaria Beironetik ateratzen, lehenbiziko kaletik, baina hirugarren minuturako Oriok eutxia zion, Donostiarraren joari eta azkenean aurrera hartu zion berehala. Hortik aurrera Donostiarra itzali egin zen eta Oriok nahi bezala menderatu zuen estropada. Azkenean, bigarren bandera jarraian Oriotarrentzat eta historiako bigarrena. Emakumezkoen estropadan, hirugarren atzo, arraunek egintzun, ohorezko txandan, eta Tolosaldeak laugarren. Lehia estu izan zuten, bai Donostiarrak, bai arraunek eta bai Tolosaldeak, eta bi segundoan sartu ziren hirura. Hori ordurako, helmugan zegoen, Donostiarri 11 segundo pasatxo aterata. Lehenbiziko txandan, Hondarribik estropada serioa eginda, ondo menderatu zituen, eta ligako Ibaika, Zumaia eta San Juan, Ibaika eta Zumaian artean izan zen lehia, bi segundo azkenean aurretik, bi hiru segundo aurretik Ibaika, eta San Juan atzerago. Gizonezkoen estropadan, Hondarribik bere arraunkera ohikoari, finari, doituari eta seguruari jarraituz, ba, ondo menderatu zuen estropada. Naiz hasierbenak hasieran segundo bateko aldea izan, Hondarribik lehenbiziko kaletik ondo utzi zion, aurkari zuzenaren joari, eta behin hiruaren minututik aurrera, estropada buruan jarrita, ondo menderatu zuen estropada. Bueltan ere aixa etorri zen, fiskat laugarren kalera, hiruaren laugarren kalera joanez, eta eroso ez delako irabazten arraunean, baina nagusitasunez irabazi zuen. Hiruaren garaipena du jarraian, eta bere historiako 14. Atzo zierbanak egin zuen atzetik, 5 segundu eta 30 eunenera, eta ondoren sartu ziren, hori horrezko txandatik, Urdaibai lehenbiziko txandako garailea, eta Santurtzi. Lehenbiziko txandan, lehia politia izan zuten, Urdaibai Donostiarrak eta Kabok, eta Urdaibai atzetik aurrera eginez, menderatu egin zuen Donostiarra. Kabo ere gainean zen, eta askozatzerako sartu zen Zarautz. Beraz, esan da bezala, aurtengo kontxako edizioan, ez da ezuste ondirik izan, lehenbiziko igandeko garaileek irabazi baitute bigarrekoan.